Egia da, guretzat bidea ez da erraza izan. Baina zuek horregon zarete beti. Leiala izatea zer den irakatsi diguzue. Eta sentimenduek ez dietela emaitzei erantzuten, balioei baizik. Talde izaten irakatsi diguzue. Futbol zelai barruan naiz kanpoan. Sufrituz, animatuz, elkarrekin oihu eginez. Emozio bera, historia bera eta amets bera partekatzen duten familiak eta lagunak gara. Garaipena baino askoz handiagoa den zerbait ospatzen. Sentimendurik onenak batzen gaituela ospatzen. Horregatik, bihotz-bihotzez, aititxa, amama, aitxa, ama, eta ondarea bizirik mantentzen duzuen armagik guztioi. Eskerrik asko sentimendu paregabe hau transmititzeagatik. Eta zu, nori esker zara armagin, abonatu zaitez ondarera.